Lander metro hartuta, ibili zara, lehen minutu hauetan, astearen erdia egin dugu, Lander, hartu altzara. Justu erdia, esan ere egiten da, erdian zaude, eguaztena bezala, irigorrian 10 ordu egiten ditugu astean, eta oraintxe osatu ditugu 5, eta beste 5 ditugu aurretik. Bueno, erdi zehatza pasako zen jaz, denborak hori dauka pasa egiten dela, gelditu gabe pasatzen dela. Errazagoa da toki baten erdiguna zehaztea, edo meloi bat erditik ebakitzea, edo bide baten erdia identifikatzea, zerbait fisikoa denaren erdia markatzea alegia. Asier Iturralde, kaixo Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zelanak izaten genituen gukumetan igandetako korteko izozki hori erditik ebakitzen, anaiak guk baino zati handiagoa hartu ez ezan batez ere. Bai. Zu hona zara, gauzak erdibitzen? Bueno, ez dakit ba. Saiatzen naiz, baino ez dakit. Ez bereziki orduan, ez? Ez bereziki. Bueno, guk truko topatu genuen azkenean, egiten zuen batek moztu eta besteak aukeratu. Orduan dana konforme, hiri berri bat bisitatzen duzunean, erdigunera joaten zara, zuzenean? Ba, nik uste hiri gehienetan hori izaten dela, ez? Jende gehiena bisitatzen duen leku hori izaten da. Ja, edo periferiak ere maite dituzu? Baita, periferiak eta mendiak eta ere gustatzen zaizki bai. Importantea da periferiak identifikatuta izatea, gero gorren arabera egongo delako erdigunea lekusaz batean. Bai, hori da bai. Horregatik dago erdigunea erdian, inguruan periferia dituelako. Oso evidentea, esaten ari naizena Asier. Asier, zer moduzo de galdetzen dizutenean, erdipurdi askotan entzuten duzu? Bai. Hori ere bai. Erdia hitz egin nahi dugu, zentroa zalegia, erdia izan daiteke zerbait bi pusketa egin eta zati hoietako bakoitza, baina zuk gune geografikoen erdiaren inguruan egin duzuzuk bilaketa, Euskal Herriaren erdigunea identifikatu duzu. Bai. Oida. Bueno, berez, 2004an Felixe Isasa izan zen lehendabiziko zalako zerbait egin zuena, berak zein tokitan identifikatu zuen Euskal Herriaren erdigunea? Ba, Euskal Herriko erdigunea dago Nafarroan, Sakanan, mendilerroan, beriain edo Sandaunato menditik gertu. Bai. Unanu herri inguruan orduan. Bai, ingurortan, bai. Berak nola egin zuen kalkulua, 2004an, Felix Isasak? Berak egin zena zen, hartu zuen paperezko mapa handi bat, Euskal Herrikoa, itxatzi zuen okume edo euskarri batean, bai. Eta moztu egin zituen, mugak moztu zituen, zehaztasun altzuen zehatzena. Bai. Eta egin zuena zen, behin moztuta zeukala eta itxatxita hori, zintzilika jarri ertzetatik. Adibidez, Donostiatik hartu, zintzilika jarri, eta marra vertikala marraztu maparen gainean. Bai. Gero zintzilikatu nik zer dakit, Arabako Errioxatik eta berdina, marra vertikal bat marraztu. Eta marra horiek elkartzen diren gunea da erdigunea. Erdigunea. Baina marra guztiak ez ziren puntu berdinen elkartuko? Bai, dirudienez hori da, barizentroa edo masa zentroa bera kalkulatu zen puntu horren propietateetakoa da, ertzetatikan zintzili jarrita marra vertikala puntu bakarretik, puntu bakarrean elkartzen dira. Eta puntu hori da erdigunea, irudi horren edo horren erdigunea. Eta horrela identifikatu zuen Felix Isasak, oso modu eskuz egindako modu batean, Euskal Herriaren erdigunea non dagoen, esan duzu beriain menditik gertu handi mendin. Gainera badago markatuta ere, bertan, harri batzu daude zirkuluan ipinita, ez da? Bai, erdian dagoela mugarri bat bezala, harri bat jarrita dago, eta inguruan dauzka zirkulu konzentriko batzuk, edo erdikide batzukola arrizko zirkulu batzu dauzka egin. Eta hori da, 2004an Felix Isasak markatu zuen Euskal Herriaren erdigunea. Bai, hori da. Eta zu, nolatan hasi zara, erdigunen bila? Zegin duzu, bidaiare bat beriaina eta esan duzu konprobatu egin behar dut? Udan izan nintzen beriainen, mendi bizikleta zigo nintzen, eta pasan nintzen erdigunetik. Eta lehendik ere ezagutzen nuen, dola 3-4 urte lagun batzukin oinez zigo nintzelako, baina ez dakit, kuriosidadea sortu zitzaidan nola jakin ote zuten, nola egin ote zuten jakiteko erdigune hor zegoela. Eta ikertu zenuen eta pentsatu zenuen. Hau beste era batera ere badako kalkulatzea. Bai, hori da. Irakurri nuen Felix Isasak idatzitako artikuluak eta irakurri nituen, da berak aipatzen du, berak erabilitako eskuzko metodaz gain egin daitezkela informatikoki edo ordenagailuen bidez ere. Eta horrek kuriosidadea sortu zidan eta zinitzen begiratzen eta horrela aurkitu nuen beste modu bat kalkulu berdin egiteko. Eta ze atera zaizu zuri? Oso gertu, berak esan dakotik oso gertu dago. Nik uste kalkulua zuzena, bere kalkulua zuzena dela. Zenbat metroko distantzia dago, bi puntuen artean? 200 metro.
Lareun metro. Bueno, alako eremu bat izan da, Bai. balekoa da orduan. Bai, nik uste baietz. Emaitzak zuzenak dira. Berak bestelare esate zuen, oso zaila da mugak zehazte. Azkenean, kosta, nun itxasberan, itxasgoran, nun hartzen duzu muga. Bueno, horrelako zehaztasuna ja, itxasgora ala itxasbera, Bai, berak esate zenez, Bilboko portua kontutan hartu edo ez, zegoen ez goratzen zehazki, baina gutxi gora bera 100 metroko aldea zegoela. Baina portuko moiak esan nahi duzu? Bai, hori da, bai. Eta zuk hartu dituzu, portuko moia horiek kontutan, lurra baliz bezala? Zati bat bai, da? bestea ez. Nik azkenean erabilitut gaindegiak sortutako shapefile edo ditzeiote da geografiko, ez dakit nola esan, definizio geografiko bat bezala egiten duten fitxategi informatiko batzu dira eta horiek erabili ditut. Hoien gainean egin duzuzuk neurketa. Gero hor Euskal Herriko mugak aipatuta puntu lauso batzuk ere badaude, ez? Hor dago Eskiula, Bearnoko udalerri euskalduna, Zuberoa den askorentzat, edo Gestaze, Bearnon dagoen Zuberoko udalerria, Petilla Aragoi ere bai, geografikoki Zaragozan egon arren Nafarroa garaia dena. Bai, hori da. Hauek sartu dituzuzuk edo? Nik bai. Felix Isasak ez zituen kontutan hartu. Treviño eta besteat Bizkaian dagona Villaverde Truzioz, berez Kantabria da administratiboki edo, baina Bizkaia barruan dagoen Irla modukoa da. Bai, gutxi gora era Enkarterri inguruan dagoena. Hoi da, bai. Hoiek bai kontutan hartu zituela, Euskal Herriaren barruan edo daudelako, baina besteak nola kanpoan edo dauden irlak modukoak diren, ez zituen kontutan hartu. Berak egin zuen barrukoa guretzat eta kanpokoa eurentzat ez dugu hartuko. Eta zuk zer egin duzu? Jarraituet gaindegiako fitxatekan zetorrena eta horiek bai kontutan hartze dituztela. Eta aipatu duzu gaindegiaren shapefile'a eta QGIS tresna libre erabili duzu. Hau zer da, kalkulagailu moduko bat? Zuk datuak sartuta berak emango dizu, edo horregin behar da lanketa bat eta ez da egin xamurra? Bai, esan dezunetik, nahiko errezin daiteke hor artikuluan, idatzi nuen artikuluan aipatze dut jarraitu beharreko pausuak, eta nahiko erreza da, tresna horrekin nahiko erreza da. Kontua da, eduki behar dezula beste shapefile edo mugaf geografikoak zehazten dituen fitxategi hori, eduki behar dezu. Bestela tresna honek asko errezten du kalkulua. Asier, eta zu gure antzekoa zara, eta emozionatu egiten zara gauzekin, hasi bazinen hasi, Euskal Herriaren erdigunea identifikatzeaz gain, azkenean identifikatu dituzu baita Euskal Herriko 7 herrialdeen erdiguneak ere? Baita, bai. Bai, behin eginda ikusi nuen gaindegia badauzka, dauden bezala Euskal Herri osoaren mugaf geografikoa zehazten dituen fitxategi hori, beste batzu dauzka, udalerrienak, Euskal Herriko herrialdenak, fitxategi desberdina dauzka. Eta horiekin probak egiten hasi nintzen, eta hola aurkitu nituen 7 herrialdeen erdiguneak. Eta adibidez, Arabako erdigunean non dago? Arabakoa dago Gasteiz hego mendebaldean, noiz gogoratzen, Armentia edo inguru hortan. Baso edo belarti, ez dago inguru urbano batean, pixkat erdigunetik kanpora edo gertu, baino... Bizkaiko adibidez? Bizkaikoa Galdakaon. Hau ere ez dago errigunearen barruan, dago pixkat iparralderago, nekazal edo zona batean edo. Bueno, mugarriak jarri litezken bi tokia aipatu dituzu behintzat, ez? Momentuz. Gipuzkoako erdigunean zerbait jartzeko modua izango genuke edo asfalto gainean tokatuko zaigu? Hau ere, mendian dago. Urrakitik gertu Beizama udalerrian. Beizaman orduan. Lapordikoa? Lapurdikoa hau ez dago, hau bai dagoela erdigunean, dago Uztaritzen supermerkatu bateko aparkamentuan. Bueno, ez da tokitxarra mugarri bai hartzeko, auto bat gutxiago sartuko da, baina Nafarroa garaiko erdigunea? Hau ere mendian dago, Tebas Muru Arte Derreta izenako herri batean, Urraun menditik hartu. Kasu honetan, Nafarroa garaian, Nafarroa bada iparraldeko aldea asko zabalagoa duena, hegoaldeakoa baino, horrek zer egiten dio, iparraldera tira erdiko puntu horri? Herri hori dago, Iruñan hegoaldean, ez dakit seguru zenba kilometrora, baina Iruñan 20 kilometro edo egoraldera. Eta Nafarroa beherako erdigunean ondago? Zuhuzkune, ez dakit nola oskatuko duten egia esan, herri txiki bat, izeneko herri txiki batean. Bai. Eta Zubera faltako zaigu? Bai, hau ere, ez dakit seguru nola oskatuko duten, Osaze
Zugara edo Bai. Ziara edo Zijara edo ez dakit nola esango duten seguru, beste herri txiki bada, Zubero erdi-erdian dagoena. Pegatinaren bat edo jarri beharko duzu, orduan, mugarri bat jartzera usartzen ez pagara, ez zure markatxoren bat Bai, edo, erdigune hauetan guztietan. Bai. Zenba denbora behar izan duzu, kalkulu haue guztiak egiteko hasier? Nahiko azkar, beste QGIS edo software honekin, eta edukita shapefileak edo geografia zehazten duten fitxatik horiek nahiko errezin daiteke. Bai. Hasier zuk IAmetza enpresan egiten duzu lan, Argiako webgunearen arduradunetako bat ere bazara. Bai. Naiz eta formazioz eta ikasketaz kimikaria izan? Bai, hori da, bai. Beti da nik gustatu izan zaizkit ordenagailuak eta informatika mundua, baina gero selektibitatea egin nuenean eta ez dakit zer, zientzia ere gustatzen zait, orduan jo nuen kimika aldetik. Baina gero ez nuen lanik aurkitzen hortan eta erabaki nuen berriz ere bueltatzea, lehen afizioa zena, ofizio bihurtzen saiatzea, eta egin dituen kurso batzuk eta programaziokoak, eta azkenean lortu nuen sartzea informatika munduan. Orain Euskal Herriko erdigunea lokalizatu duzu, esan duzu lehenengo Beriain ingurura joan zinela bibider eta kuriositatez hasi zinela. Lurralde bakoitzeko erdiguneak bisitatu dituzu adibidez, zuk orain esan dizkiguzunak, Zuhuzkunekoa edo Ustaritzeko aparkalekua edo Galdokako nekazale auzo hori? Oraingoz ordenagailuz bakarrik ikusi ditut maparen gainean. Duela hilabete eta erdi edo besoa puskatu nuen eta geroztikan ez nago mugikortasun aldetik pixka mugatuta nago. Hala etorri da, Lander, eskua igeltxoz bildua duela, Hala etorri da, Donostiara. Asteburuan Besaiden izan gara, Gipuzkoara bat Bizkaiak bat egiten duten tokian. Bueno, hori ere bada, nola baiteko erdigunea. Bai. Ez da erdigune geografiko zehatza, baina horrelako tokiak bestela bisitatzen dituzu, toki bereziak direnak. Bai, Besaiden egon da nago. Bai, leku kuriosoa dira, azkenean pixkat anekdotikoa dira, erdigune geografikoa da, baina beitu du lekuai berezitasun bat emate dio. Zu hasier berez nongoa zara? Ni Usurbildarra naiz. Eta atera duzu kalkulua, Usurbil herriko, lurralde oso hartuta zein den erdigune zehatza? Bai, zen Urdaiaga edo esan Esteban auzoan dago. Ni bizi naizen lekutikan nahiko gertu. Felix, hemen Lander Bilboko egoitzatik ari da, gu Donostian gaude, Miramonen, eta guk beti esaten dugu Bilboko lankideek sortea dutela, euren egoitza Bilboko erdigunetik gertuago dagoelako gu Donostiakotik baino. Baina berez ez da zuzena. Miramonen gu gauden tokian, Donostiako erdigunetik oso gertu gaude? Bai. Erdigune geografikotik bai. Iriko... Saltxatik ez. Iria oso iparraldean dagoelako, kasu honetan herriaren mugan bertan, itsasoaren kontra. Bai, udalerria daukana da, Donostia barruan daude barrendegi deitzeioten irla moduko batzu dauzka, bat Landarbaso, hor Astigarraga edo inguru hortan dagona, eta bestea Urdaburu mendian, eta hirugarrena Zubieta auzoa. Eta orduen horiek hegoalderantz tiratzen diote. Eta horiek ere hartu egin dituzu. Bai. Eta orduan zer dago, Miramondi gertuago Gipuzkoa plazatik baino? Bai, Miramondiko oso gertu dago. Bosteun, EITB-ren egoitzatikan, 500 metrora edo gongo da. Miramongo parke teknologikoan bertan dago orduan Donostiaren erdigune geografikoa. Bai, hor nola daude, dorreantzeko eraikin berezti baten ez goratzen izena, baina hortikan oso gertu dago. Arbide dorretatik gertu. Bai, hori da. Norbait itxistea egiteko ondo dago jakitea, Donostia erdi-erdian geratuko gara. Bai, erdigunean, nire kalkulen arabera bintza dago, arbide dorre horietatikan gertu dagoen baso batean edo, hor dagoen anfiteatro antzeko bat hori, anfiteatroa eta arbide dorren artean edo, hor dagoen baso hortan. Erdi-erdia. Aizu, eta Bilbokoan non dago ba? Bilbo izan naiz behin baino gehiagotan, baina ez dut hainbeste ezagutzen Donostiaina, baina nire kontuen arabera dago Kirikino etorbidean. Hori nik nuen ezagutzen lekua dago Irala inguruan. Bai, Zezen plazatik hegoaldera edo inguru hortan, ez? Bai, aldapan gore egonta apur bat. Bai. Dena kalkulatu dituzu? Zazpi hiriburuetakoak? Bai, denak. Behin hasita denak egin ditu. Donibane Garaziko erdigunean, on dago? Hoi da, Eiera Berri eta Olontze izeneko bide batzuen ondoan belardi batean. Hau ere belardian. Eta Baionako erdigunea? Baionako erdigunea Atxurri ibaian dago. Itxasotik hasita bigarren eta hirugarren zubien artean.
Ibaian bertan, Bai. Gasteizko erdigunea, ze Gasteiz bera dago Arabaren erdian eta Gasteizko erdigunea zein litzateke? Pedro da Sua kalean. Gasteizen horre izan naiz, baina ez dut hainbeste ezagutzen. Ariz Navarra oso inguruan, gutxi gora bera. Iruñakoa? Iruñakoa dago zitadelatik gertu, Pio Amabi eta Armadaren etorbiden artean. Eta Maulekoa? Maulekoa, hau ere belardi batean dago, Eiera kale inguruan. Hasi armakina bazara, Etxearen erdia topatu duzu zein den, zeure etxe bizitzarena? Ba, ez dakit, ez zitzaidan burudatu orain arte, baina, bueno. Komuna, edo. Denbora pasa ederra, jarri dizugu orain. Ba, Asier Iturralde, astearen erdian abiatu dugu, elkarrezketa hau zurekin, arratsaldeko 5 eta dagoeneko ez gaude, hain erdian, bukaeratik gertuago delako, baina eskerrik asko, gurekin jolas egitera etortzegatik. Zuei. Ondo segi. Berdin.